Astero literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean saiora. Margo asko bildu dugu dagoeneko gure gelan. Literatur zaleek margo hauek ikusteko parada izan dute edo irudikatzeko parada printzip. Igande honetan, margo berri bat ekarri dugu, Ugerra eta Kedarra. Hala zenbiltzen amargoak, edo kasurako liburuak. Egileak berri Sonia González. Liburua ikusi aurretik, eskutan hartu horretik, marraztu ezagun idazlearen soslaia Sonia González Barakaldo jaio zen. 70ko hamarkadako ezagutzen dugun urte batean. Barakaldokoa da jaiotze, sortze, kostaldeko Arima, Bilbotara bihotzez, eta penintsulako hegoaldekoa Arbasoaz horrela jaso bai dugu hitz. Euskal Filologia ikasi zen Deustuko Unibertsitatean eta bertako irakasle izan zen pare bat urtez. Han, Zumendi goitezena atxiki jarri zioten. Egun lab sindikatuan egiten du lan. Idazle gisa, Sagarroiak, izeneko poema liburua plazaratu zuen iaz, Euskaltzaindiaren zeritza arreze behitia zaria irabazi ustean. Horra, bi liburu, sarrena aipatutakoa, idazle bat, eta horra, esan bezala, Ugerra eta Kedarra novelaren karietara gonbidatzeko aitzakia. Komatxo artean saioan egin zuzen ere. Ongi etorri, Sonia. Egin dugu zarrera hor tira hainbat gauza han eta hemen bildu idazle gisa berriki edo orain gutxi hasita zaretzen horien lerroak ez baita errez biltzen izaten, baina horiek sorbaiari dagozkienean ikusiko ditugu pixkat erosoago. Sarrera beti egiten dugu metaforikoki edo ekartzen duzuen liburua margo baten modura hola aurkeztuz, eta esaten dugu margo horiek osatzen dutela, apaintzen dutela gure gela hau, literatur gela hau, eta hori hauek osatzen dutela euskal literaturaren paisaia. No ikusten du Sonia Gonzálezek euskal literaturaren paisaia. Euskal literatura dela. Esta pregunta erraza, Hombre, nik esango nuzun azteko, igual ikusten dutela libru hau, ekartzen dutela paisaia horreri, batez be hiriko kolorea. Eta batez be Bilboko kolorea. Niretzako egintzek nahiko berezizea da kolore hori, normalen beti zirimiri azpizen da beti esaten dugu zelera, baina hola nik usten dut normalien izaten dela kamarak, zine kamarak eta grabetan duen filtro bat ikinten jakinen, beti ikusten dut holako kamara batetik ikusitze, baina filtro bat eta filtro hori da alambroa, zirimiria, zeru, grisa, portzea geuzten gana, ganera eta pentsatzen dut hori bai ekartzen dut zola kuadro handi horretan. Hori da orduan Sonia euskal literaturaren paisaiak, Zagorroiak izeneko poema batira irian barrena doa ere, eta hiriko idazlea zara horrengo dintzaz, kalekoa, agian mendikoa den literatura batean, edo deitzu. Bueno, jo pentsa, geurko unien behintzet ez dala holan, askotan aipatzen da euskal literaturan, bukolismoa, eta hori baina nik ez pentsetan geurko unien holangoa da. Nor da Sonia González? Aztekotai Donosti honetan, ez eta hemendik gera ere, Gasteizko herri bat ere bidez, eta Loiolaren bidez, eta Bizkaira ere iristen garen, baina tira, igarri egiten da, esan dugu sarrera, Bostaren, baina, Bizkaira egiten duzula, eta nor da Sonia González?
Hori be... Ko pregunta gatza, Nor bere burua deskribatuti asko zegatzago izaten da beste baten bate deskribatuti baino, Oso bat. Bueno, demagun dela guretzako gintza literatur egile bezala kertzen baititu hemen gonbidatuak, Zagarroiak izeneko poema liburua idatzi duen idazle bat, eta baita ere novela bat idatzi duen idazle bat, Ugerra eta Kedarra, eta, zein generoan hobekiago montatu izan zara arteko esperientzia honetan? Bizetan gusture, hobeto poesia. Bai. Zako poesia, izasko gustura egiten naz poesia idazten prosa baino. Poesiak emoten dutzune, batez be pentsamendu kontzentrazioa, pentsamendu kontzentrazio hori ez dut emoten prosak inundik inora, zelan esan geuzek, poema baten zelan espresetan dana, igual, lau bertzotan zenga geuze diferente esan aldiezen eta modu batez be kontzentrauan, hori prosak ez da emoten. Prosa galizo dutzu, historio bat garatuteko, eta prosan poesia sartu nalda, eta mota askotako prosa egon nalda, eta oso gustura egia zara novela bat esaterako idazten, baina poesia ganera nukentza irakurlengan diferente sartzen da, bestelako indarraz, eta bizer bada importantena ez da historizu, ezen dutune zentzazioa. Eta Zumendi izango ditu hori, aipatu du hor, Deustuko Unibertsitatean ari zinela irakasle gisa jarri edo hartu ote zenuen. Hori poesiari dagokion novelan ez baita berri. Novelan ez agertzen, baina hola zaguna zara, Zumendi ezela lagunen artea. Duzun bai, gero beteleko batzuten ez, duzuk egiten zen, nuk pentsa izango zala, toketan jaztelako gozeko sortietan klase motzi. Ez altzuti asko gopetan. Eta beti ez nintzen berandu, barra baladan. Eta orduntza doble gorria, eta korrika gozeko sortzietan, eta lankide bat, hasi jazen beste irakasle batek, pasatea zen, el volcán de Barakaldo. Kontizu, nik enek izan baina, kontizu, el volcán de Barakaldo, izan zen, Barakaldoko, zirrengo la ide, nik ere baina ez zuten, Eta hola nazi zen, el volcán de Barakaldo, Barakaldoko Zumendite, eta handi Zumendi, Da nik pentsa horretik izan zala, zune gorrete gora eta bera gozeko sortzietan. Agian gure entzulek ez pagite, dute horren arte zure argazkilen bat edo beste ikusi, baina hile gorri duzula. Zer da Bilbo, zuretzat? Bilbo, Hori preguntie zaile. Bilbo, niretzako Bilbo oso hiri espeziala da. Ni oso bilbotarra naz, normalien esaten edo bilbotar guztiok oso bilbotarra garela. Baina oso bilbotarra naz. Bertan, aurkitzen dana batez zenbat Bilbo diferente gauz. Bilbo diferente pilo bat gauz, eta total gure dozune bertan dekoz, esan gure beste gizarte mailan edo. Eta guzera santutxu moduko hauzo batetik egitea, igual hauzo, igual lehen ointan duritzarena oso moduko edana, edo nire zinazen lekuen, hor Bilbala Viejan, San Francisco albuen, eta mundu goztitek ez zuten San Francisco, asko, ez zara izan dira horren ganien da, edo Ensanche, edo Gran Via, edo oso Bilbo diferente altopetan dozu. Eta Deusto aritze horretatik eta sindikal gintzara horrela jetera aldadugola aritze horretara emandako aldaketa bere etorri zuen, ez modu horretan. Ondo, bai baten bai bestien, Joseba Kotxa bere alde honak eta bere alde zarra deko, eta klasik emoten dut, zure ditzen, baina, ero sorte pare bat engon, eta kanbiza inegan, da sindikatu egin. Horra, bai, irakaskuntzgatik,
sindikatura, kasu honetan lab sindikatura, eta horretan bihardu gure gaurko gonbidatuak, Sonia Gonzálezek. Baina Sonia González Ugerra eta Kedarra liburuaren karietara ekarri dugu, eta horri helduko dugu, eskutartzen hartuko dugu, esan bezala. Eta, bueno, liburuaren baitan edo sartu gabe, nahi nuke, azaltzea zein testuinguruan sortua da liburu hau, ez? Ea, zer irantzuten dion, asmo batekin edatzea den, badakit, okeres badaiz, Garroia liburua ere osatu zenuen garai beretsukoa dela, eta orduan norsi, galdera asko dira, baina zein testuinguruan sortutako liburu hau. Testuingurutan. Bai, zure bizitzaren zen momentuan, zerbaiti hola erantzun beharrean, edo bezeri gabe. Ez que erantzune politzi zingo litzake, zango da notzen bat, testuinguru berezi zeizen zala, eta zer sentidu negala nire barroen, eta baina ez, zen holan borrolan, ez batzuten gauzak, holan patzen diez. Nik idatzi, gara, eganik izan idatziko, nagala. Iyo. Bai, tira, artean... Eta zintzen, eta egizela, eta zei bertzuko egiezele, egizela, parekotasun handizela osela, liburu bizan hartzen, ez bat, poesia no, novela, baina, parekotasun batzuk topetan dizu, euren hartzen, ez? Eta, alde batetik hori gureta, Lehen agien aztu zer eta behin entzuten zeitu ganean, berriz ere, harri dura zein gaino, nola daiteko, egiten zuen eskera gintzak Bilboko azta, ez? Eta, izan daiteke, eta eman baitut horre hainbat ezaugarri, Bilboko aztortzez, Barakaldoan jaio, hori guztia, ez horra ipatu dut, jaiotez kostaldeko harimaz, eta kostaldeko apatxatu, esaterakoan, lekeitio, edo zagizier, edo hola Bilbotarra bihotzez, hori esan diguzo, baina, Euskal Filologia ikasia zara, baina, Euskal Filologian ez da, horrela, ikasten dutaten nik dakidadez, edo nik dakidala Euskalki bat, ez? Hori lagunen arteko euskara da, edo? Bai, horren premia be, zumatu nedan, ez, momentu ezen, zentzan alde batetik, Euskarek ezki eta hori, baina premia be, zumatu nedan, bestelako Euskarek ezkeko, Ikastolan dutaz eta egileak egitaz. Euskara nagusitzen itekin. Bultatuko gara pixka liburura, eta beti izaten dugu, zalan erreparatzen dugula, guztora bilutu zea, zalaparta gritalizak emandako edo jarritako atalagatik. Bai. Zaila tomo gendo zan bueltak. Hau, pensatu nahi dut, hau, Bilbon bertan azaltzen den, kale edurako badela, San Francisco inizido behinik, tokatu zoit, lan dela media inizatea eta atzea San Franciscoko kalearen izena, eta holako baten barrua azaltzen da, horra gertzena Bizkaiko eskudoa, edo dena delakoan. Gero ere, barruan, argazkiak erakusten dugu bizkak, gero barruan, manitzen edo den historia, edo kaleetako bat. Izena, gure entzurentzat, Ugerra eta Kedarra, Olazio alda da, Bilboaren dut ere? Edo Olazio alzen eta... Bai, lehen gehiago indaino, Hombre, ondino, zati bete badeko horrena, ez? Ugertua eta Kedartzu erdoitzua eta... Baina, Bilbo nahiko garbizurik, edo dau. Edo lar, zure guztu da Lar, nik ikusten dutzat horregi bakarrik artegi ze garbizuki edala. Kanpotik dato horren jentidek ikusteko, ze ziri politzeran, zelako tranbiarekoen, zelako museoak, zelako garrika garbizaten. Baina gero ez da holan, eta Bilbo izan oso hiri pobrea da, kristalango pobrezia boltza da, eta kristalango arazo soziala da horretzen. Novelan garatu dutuna, ez dakit, errealismo moduko bat, hola ez dakit, jasoa, errealismo zikina, ez dut oso guztoko dutun. Ez oso guztuko, errealismoa, baina zikina, zergaitzik, claro, not esaten dutzu, gauza bateri zikina da, nala ez, eta ze irizpide
gaur gauza bat zikina dala edo ez dala esateko, bueno, hori, realismoa, bai, baina zikina zein ikuste bizik. Beste mundu baten bizidan batentzako, bueno, bai, horrentzako, zikina izango litzake, beste batzuentzako hortan bizi diozenentzako, errealismo utza, da, ez zikina, ez garbia. Orduan, zikinarena. Bilbon ez da bizi, bueno, uste Bilbon bizi den padi bekaldi izan dugu inoiz, pare bat alditan ere, eta guztora etorritak eskatzeko da. Barkatu, hor, zan beharrotu, ez da Bilbon bizi baina ganera, ez da Bilbotarra. Biztuarra. Ostan ziren mozkeatuko. Ederki, bera gontzen zure liburuaren aurkezpenean, eta novela harina eta irakurtza erreza bezala aurkiztu zenuen, baina atzean zerbait daukana. Zer dauka novela atzean, gero ikusiko dugu behiziago, baina... Bai, bueno, yo pensaba, nik ezin dutela esan zerrekoan, bakotzak atara behar duela, igual, baten batek igual ez duzu ezer atarako, atarako duzu, historia portzete, misterio toketsu batzukaz, igual novela baltzan toketsu batzukaz, eta igual bakarrik atarako duzu historia. Baina, nik pensaba, irakurle bakotzak ataraldezela atzien, beraz, ze ikusten duen, ez? Ni ez nazale gindu novelan ezer balioztatzen edo nire iritzia noten, eta orduan, oinde ez dut emango, Laurogeiko amarkadako nola historia bada, tornoan kokatuta dago? Bueno, laurogeiko amaieran, laurogeiko herriko berrialdean, Badago euskaraz mundu hori, edo pizkat eraikuntzara paseaz partekatzen baita, bueno, utzi asko, bai, kantuak, edo gaztelaniazkoa, badago la irudikatzea mundu hori horrela Bilbon, protagonista horiek euskaraz, edo leitz, edo... Ez dakit, benetari dago, benetari dago, bai, ez pentsa. Baina, hazen batez hori ez da importantena, bueno, beste novela batzuk erakurten dugu igual euskaraz itzulpena diozelako, edo gazteleaz edo pelikulak, edo... Eta, bueno, bai, egin dut daukagu esaterako, euskaraz sekulan egin duten eta personak edo persona horiek euskaraz irudikatzen. Uberra eta Kedarra, alatu du izena gaurko liburuak, novelak, eta egila du gurekin Sonia González, baliteke bat horrela azkenean bildi izana gure gana, eta jakin dezan. Azaldu iguze pixkat novela, bueno, azaldu taramata hola nahiko gatza, izateke baina hor protagonista batzu badaude, Ebe eta Kaz, hori nik uste jatik izan nagusitzaz, Inaut, Julia, Carlos, bueno, Ana Basa izugarria dago, Zola zango edoke. Bai, gora pilaztu da. Bai. Nola definituko zinituzte hori personali horiek? Horre, pertsonake guztizek zartungo neke mundu bitan. Mundu bitan, baina mundu aldiz pertsonake bat. Talde batetik zuke aipatu duzuzenak, Kat, Brigoia, eta Ebe, edo Eba. Horrek mundu bat islatzen du, horre libruen, eta bestaldetik egongo litzake, igual personaje nagusi modun, Einaut. Eta bi mundu oso diferenteak, baina, bueno, libruan elkartuten diezenak, batez be, personaje bi elkartuten diezelako. Personaje bi oso diferenteak diezenak, Kat eta Einaut, baina azken batez ez dira hain diferenteak. Hori izan duzu zuko intzat, naia edo pizkat irlastea, badaudela bi mundu egin artean, eta bi mundu egin definizerakoan esango izaken, batzuk nabaiteko militantismo politikoa daramatela, eta beste batzuk, beste mundu batez bizi direla, ez sistemaren barruan, eta bizi nahiko, eskodikoa eramaten dutela gintzat gehiengoarekiko konparatuz. Bada, egin pasarte bat, gustatuko litzeakena, irakurriko dudana eta
gero agian zuek hori iradokuko diguna. Ez dago gauza gorrotagarriagorik, dipunto, goiz-goizetik txikitean mozkortzen diren gizon zahar tripontziak, eguraldi ona seme alabarekin paseatzeko aprobetxatzen duten gurasoak, balkoietatik auzuki den zelatan dauden atxoak, eta zu unaturik betazkiak ia lo egin barik gorputza pisutzua eta urratzak etxeraino arrastaka. Horra gertzen da pixkat, persona horien pixkat, bueno, ikun moldea, ez dute bintzate hirian dauden personai, pero personak, asuntan, prototipo horien oso, bueno, ondoan edo oso guztokoa, pixkate hausten dute, personai hauek, hiriaren, ohiko persona egin. Bai, ez dira, ez irian, ez inon bizi, harremanik, ez teko oso harreman mugatuak, neko den artien, eta, bueno, drogan inguruen beti, eta horri mugatuten gehu, eta, bueno, zelan, horre, desprezio ikutu bete badau, mundu guztiaren kontrako desprezioa, eta, bueno, mesprezua, eta etxake nor guztetan, bakarrik eren artien, eta beste guztien kontra. Marginalitatean bizi direnen aldeko aldarria aldau, haien aldeko zerbait. Ez da pentsetan ez aldeko ez kontrako diranik, ez? Holan da, bueno, aukeratu behar da, igual aldeko izango ditzake kontrako baino. Baina, aldeko, enek esango igual, enek edala, erakustea, horre pertsonakeak zelako pertsona diren. Eta pertsona dietela, eta bueno, horre ikusten dugu, hainbete alde diferente euren bizitzetan, eta ez dira bat ere planoak, eta ez da, zelan ikusten dieten normalean, ez? Jonki puto bat hor botatza, edo dana alako libroan bertan azaldutzen da. Alkola, droga, sexua, trafikzioa, nix egiten dute lan persona hauek, izagote dituzu alakoa? Honek, ez da lan egiten. Bueno, bai, lan berezi batzuk, zena bezala, baina lan normalik edo, ez dugu gure lan egin, horre zartu eta gunero altzeo eta bierrea joan, eta... Bueno, gertatzen beste personaiekin, behina eta saltzen dela, eta egun da, laurogetan bizigarren horri aldean ja bukaera aldera, saltzen da lanea, doala. Bai, enot, bierrera gunero, eta bera normala, bera. Zio baino, besti ezelako bizimodue lekoien da, bueno, bat ez dekat, zetan dediketan da, holan ataten dugu bizimodu, eta holan ataten dugu diru, diru erraza dalako, eta bera gure duen jose bakarra, diru, behar duelako, hori, paga behar duen guztize, pagetako, eta bezaletik ez lan ingure. Bada, pasarte bat, hola, ez dakite, horren ez daukar gogan, zen personaiari dagokion, baina alako arraia bat, edo koka edo dena delako hori sartzeko, kredito txartela erabiltzen duena, Tani honek ere burua ez dut, baina nun bakate hauek eta nun bakate hauek eta kredito txartela. Mundu guztizedeko kredito txartela, bai. Mundu guztizek. Hori da, González, alboan dugula, ugerra eta zegarra. Hori transmititzen dugu beste gauzen artean, izen bereko elaberriak. Hirian gauzatuta, bada alako, galitzen dut, bada iritik protagonistek alde egin gai bat ere, mendira joateko proposamena, momentu batean, katek ederi edo kateri ez editoren, zaten dio utxiko aldu bideau eta jungo aldera mundialdera, eta hor badago zerbait,
kasuntan, bima edo gehiagotan azaltzen da hori, ez? Iria etxina izatea. Ba, iriak agian egiten ditu aske, baina liberean ere pixkat egit esklabo edo. Bai, baina eurek gure, bueno, dokatek bintzute, gure dena ez da iritzik alde egitea gure deo bere bizitzatik. Alde, baina, norberan bizitzatik alde egiteko modurik ez dago. Orduan bardin di, iritzik herrira din ezkero be, bardin sentiduko litzake, ez? Berdan, berezain literable eta bezain zarto, ez? Zarto sentiduten gani, ez beste batzuten paso ditzen dut, eta paso ditzen dut gana eta horrela, ez? Zer da egin kostatu zaizun hola novela gauzatzerakoan? Personaien soslai hori gauzatzea oso urbilekoa zenituen, edo bestela eraitzi edo irudikatu behar izan dituzu, iria bera, iria ziurritez eta zuri inguruko kaleak izango dira, horre egin baina gehiagotan sartzen dira zazpi kale horiek, eta hori oso zurea da, esan diguztu zarreran nun bizitzaren, eta orduan garbi dago oso urbileko kokapena dela, ez? Zagutzen duzula ondo. Personaiak osatzeko berriz, zertan edo hobekiago edo zitan? Bueno, pertsonaiak ondo, bueno, novela idazten hasi nintzen oso argi den, neukin zelakoak izango ziren, Baina denporaz, bakotxak hartu bane personalitati eta nahiko argi ikusten eban zelakoak ziren, pertsonate guztiak. Baina, no pentsa, batez eurek indiela bidie, nire nintzen ibili lan bueltak emoten eta historia alde ez lan eskatuten dozten, pertsonate bakotxan karakterizazioa osatu ziren. Egin bitartean, egin azten duen anek novela egin. Orduan, eta loa espaita hola inozentia esango denuke. Iritsi azinean pixat eta novelan barruan eta errealitatean, hola... Bai, zuntan nazti zela. Eta ganera oso gauze urbilera, eta ni horri bilten nintzen batzuten, konturatu barik bilten nintzen, igual lagunekaz, bueltak emoten, eta oso nintzen pentsetan, honek pertsonak unez, zingo leke, ze pentseko leke, eta bat izan nik, iruditzen jazten, aktoriek eta komentetan dugu nien, pertsonake batien zarteko, indarri ezin duela, ez dakizte, ez dakizte, eta azkanean amaitzu duela, pertsonake horretan sartu, eta nik ezaten edan joe, baina zuek errepresentatu, baina ez zuei, nik asmatu, eta batzuten da, justo ganera zinko kasuten dan, olako Baina, a ver, honek, katek esaterako, zupentzeko leku honen, zingo leke, badute, zure handik, edek eta katek, ede otzana, kat zumendi, agian? Pertsonaje guztizarek edizte gozat, eta bat epe zekon dire, erdibeko, zera, zazun batez, idazten duzu nien, zure ezkeo zer beti, ikinten duzu, baina pertsonaje guztizetan. Nola ikusten duzu eleberria idatzi eta gitaratu ostean, edo inork izan aldizu zeo zer, aipatu dugu bi mundu, bata militantena etako kide batzuk azaltzen dira, baita ere, bestelako mundu batean dabiltzan horiek, baina, bueno, elkarren gandik ez daude hain urrun, harremana da dituzte, inork izan aldizu zerbait, eman dizu iritziren bat, zinezarri ote den? Ez, horren ganien inopez ganera, hori zute aipatu duzune, irakurleak atatzen duzte, novela zuen ez fazilarik agertzen. Eta, bueno, norbera behar du irudikatu, ez? Izen liteke, edo zerata edo bezkie. Baina horren ganien ez, batek komentatu dugu, tabernaren bat, ez dauela garaian, hori bezinite, baina hori be gureta egin da, dotortin jazen taberna bat, gure nean ikinita, abertan. Gizonezkoa dira gaur egun euskal literaturaren paisai horretan gehien idazten dutenak, egileak, edo novela gileak, eta zuzen horrek esan aduz eta hartzen dut, emakumezkoi lorontzi rola egokitzen zaizuela, zehaztu dizkat hori. Baina hori toketan jazku normalien. Ez bakarrik eleberri izan. Ez bakarrik eleberrietan. Bueno,
hori komentan edan, ez Lorontzi rola normalien esaten da modun bat ez da apaingarria edo. Esan gure negan eleberrietan normalean ardatza gizon bat izaten dela. Benetan ez bakarrik protagonista. Protagonista eta gizon horren inguruan mugiduten diz, Andrazten paperik agertzen bada, gizon horren inguruan mugiduten diz, horren osagarria dira. Eta ez pertsona oso bat. Pertsonazio horren osagarri moduan agertzen dira, baina ez da bakarrik eleberrietan edo Euskal Herriko eleberrietan edo nazioarteko eleberrietan edo pasen da zinean eta pasen da arlo guztizetan. Harinago, tratatu abizaren dira, erakundeak. Bai. Radatuak esaten dudanean da, batek idazle batek edo zinemagile batek hartzen balin badu protagonista gisa edo zelako gisa ere, beti ere bere izaera ez dira hain beste sakontzen edo bere inguruan ez direla behar diren edo gizonezko hartzen zizkien ezaguarriak edo. Hori, edo diferente ikusten diz, esan honeke dala, zelan ikusten gaizuen edo ikusiak izaten garen, norarte, emoten dugun edo norarte jorratu aldan emakume baten papela, eta normalien ez da asko jorratu. Bueno, bai, zoiekin itxiko dugu, lehena talau, beti ere kantu baten bidez, edo bitartez egiten dugu horrengo talera, geografia talera, zer ekarri dugu, Sonia? Ekarri dutzuet, Doktor Deseoren Alicia en Bilbao. Novelan ere zidazi badago, olakoa. Bai. Donde un grupo de niños juegan a la cama, hay ratas gordas peludas como tus padres. La reina botuda se dedica con ternura, ahora sus vasallos es Navidad. Llueve, sigue lloviendo. Sortea que miedo las alcantarillas de esta ciudad. El viejo salón con calculo marinaria, y con cierto refrán se ríe y pasa. La puta ciudad ocupa la granía, los banqueros calientan y sus portaderas. Un domo de la ciudad de los prostíbulos de la rabada, un mundo de redes, donde lo hallará. ¿Quién diría es mejor? El perfume del triunfo al dolor en tus ojos. ¿Quién diría es mejor? El perfume del triunfo al dolor en tus ojos. ¿Quién diría es mejor? El perfume del triunfo al dolor en tus ojos.
deseo busca siempre la realidad. Las coordenadas nublan tus pantorrillas. El bajar de la causa se ha perdido una caricia. Cambia la línea que con inocencia sigue besando. Van vaciando de piel esta serpiente. Que mantiene tanto el mismo veneno. Joseba Sarrionandia, mila bederatziehun eta berrogeita hemezortzian jaio zen Jorretan, Bizkaian. Euskal filologian lizentziatua da. Idazle bezala bere egoera berezia da, ordea. Laurogeian espetxeratua izan zen. Kartzelan 5 urte inguru preso igaro ostean ihes egin zuen eta klandestinitatean bizi da. Mila bederatziehun eta laurogeita bostak gerozti, bizi ere. Gazterik, azitzen idazten, Ibaizabal, Zeruko Argia eta Pots aldizkaritan batez ere. Pots bandako kide izan zen, Bernardo Atzaga, Ruper Ordorika, Manuel Zilla, Jon Faristi eta Josemari Iturralderekin batera. Azke poesia zariketa irabazi zuen, 1981 izuen Gordelekuetan barrena lanarekin. Liburuak argia ikusi zuenerako presoa hartua zen. Erran bezala, kartzelatik ihes egin zuen, 1985ko uztailaren 7an Martuteneko espetxetik ihes egitea lortu zuen hain zuzen ere, eta, esan bezala, klandestinitatean bizi da. Ez dio hartik, idatzi eta argitaratzeari utzi. 81an izuen Gordelekuetan barrena argitaratu zuenetik gaurko egunera erruz idatzi du. 1988an Joseba Jaka literaturgek eman zioten Lagun izoztua novela idazten zen, idatzi eta kritikaren saria jaso zuen lan horri esker. Novela horretan Kalaporte izeneko lekunde bat deskribatzen du, Sarrionandia, eta fikziozko leku horretan gauzatutako novela labur bat argitaratu berri du Txalapartearen eskutik. Novelak kolosala izango da izena du. Eta denbora beti Juste Galarri gabiltzaren, horra, Joseba Sarrionandiaren zorlaia, laburrean, eta zergatik Joseba Sarrionandia, Sonia? Hombre, olako egoratan, normalena izaten da, edo askoz polizago izaten da, ekartu guztetan jatzen idazle bat, metaleko, abatziniutak izer, jodan, askoz estotikago, lotzen da, oso zeunegan Sarrionandia ekarti baino. Baina zein betxago, nire Sarrionandia alko gutetan, baita? Ez izan, nik Sarrionandiari ikusten duzat poesian, maizua dela, oso berbakera erraza dekola eta oso zuzena dela, baina alan dabe poesia, emoten du poesia bere ez izan dela erraztasun handiz, ze asko egiten dira, poesia egin behar duela eta orduan azten diz, ez dakizelako rekursu, ez dakizelako metaforak asmatuten, baina irakurten dutzatu eta oso poema poetituek, eta metafora handien inguruen sortuak, baina emoten du, bere, idazten duela,
Erosketa zerrenda itzen duten modu, hola entzikidatzen duela poema bat, Oso polito. Egin duzu horren adibide bat, ekarri duzu poemaren bat edo hola irakurtzeko, eta jarriko dugu berriz ere sintonia. Ekarri duzuet poema bat, hola, poesia emanaldi batera edo duten azten diren ez dakit zera itzi, baina amaitzuten ganien beti amaitzuten ganien poema meraz akorditan. Hori zentzuen dugu eta dugu zudu. Zazul makalak. Batzutan, esnatu eta ez dugu ziurtasunik bat ere. Zer genobea, zer ederra, zer egiantza. Ematen du uste dut edo iruditzen zait erantzi behar ezer esan orduko. Ezagun da zer den behartzuaren ofizia bizitzea. Begioaren kristalaren kontra, zeru falsoa zeharkatzeko, behin eta berriz dunbak atzop egiten duen zoriaren abezala. Munduari eta bizitzari buruz ez dakigu apenas ezer. Dena inoratuz gabiltza, inundik inora. Eta kaso, ez dugu egundo gehiago barruntatuko. Zazuen matalak benetan, hain matalak ze baten batek besteri gogoratzen duenean, ura bai, zazoia ura, inork ez daki zer nahi duen esan. Bihar bizirik deituko gara, zaila da bizitzea, filme bat begiratzen duguneko jakin eta emozioarekin. Zalantza hasiak ere iten ditugu, zalantzundoak biltzeko. Gok izkiriaturiko izek beste zanei bat hartu dute ia berehala. Norena da errua, errurikala. Gero etzaien artekoa gara. Ai, zazoi makaletako poetok, zer eginen dugu. Zer irekiko dugu poesiaren giltzutia. Eta esango aldiguzu, nuzko poema digun, esan diguzu bere izenburua, ezagutzen da liburua zuzerrek esan, izen berezia eta ia deskrua ezina bezala, ez? Baizeko zikina. Hori, bida, gano dakigun zarren handia libro hori hauskatu ezin dana, eta batzu ez eskatuten libro den dara, eta karto batetan zu. Bai bakizu, nire jam dena, jahu? Oize bera. Orduan, ia interneten bezala gaude. Handik errera zuz errazago. Poemak, 95 bitartekoa dira, eta liburu honen azalean azaltzen da, agian zantzen manineko, agian diote zaldi da, ez? Orduan, gure intzulen bateko, hendik ez zabe ezkeratu eta gogorik baleuka, edo balu, hemen daka, hemen daka gure artean eta ez egin, eta nire gomendatuten dut, joia moduen. Ederki, agurtu aldera, joia moduan ere azkeneko kantzogo eta gure aldetik agurrak eta zorionak Bilbotik, Donostiara etorri zenagatik. Zer ekarri duzu? Lurri zen perfecte. Altzutan garen nien guri zen ezkero, egin aldugu egun perfektoa benetan pentsutan badugu egin darregu. Ederki, dugu zen arte.